Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abuztuaren 31, hilabetearen amaiera ja eta ia udaren amaiera osteguna da. Eta gaur Maialen Marin izanen dugu hemen, elkarrizketa bakarra, baino garrantzitsua. Maialen Marin Gaiarre Antzokiko komunikazioaren arduraduna da, eta pasaden astean hasi zuten programazioaren berrikuntza kontatuko dizkigu. Gaiarre Antzokia momentu honetan obretan dago, eta kontatuko digu ea nola moldatzen ari diren ikuskizun horiek egin ahal izateko, eta obraren azken albisteak ere kontatuko dizkigu, baina beti bezala goazen lehenengo betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1813an, tropa ingeles eta portugaldarrek Espainiaren aliatuak zirenak Wellington generalaren lemapean Donostiari su eman zioten frantziarrak kanporatzeko. Urte batzuk geroago, 1887an, Thomas Alva Edisonek kinesteskoopioa patentatu zuen lehen zine proiektagailua. Egun berean, baina 1939an, Alemania naziak irrati estazio bati egindako eraso poloniarra aipatu zuen. Hitlerri biharamunean Polonia erasotzeko aitzakia emanez eta horrekin Bigarren Mundu Gerra hasiz. Eta bukatzeko, 1987an, Diana Spencer Galesko printzesa autoistripuz hil zen Parisen. Ikus dezagun gaurko egunkarieko zalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Sánchezek errefusatu egin du Feijóok PP-ri 2 urterako gobernua osatzen ustea. PSOEk esan du Feijóo sanchismoa indargabetu nahi izatetik erregutu izatera pasatu dela. PP-ko buruak azaldu du 24 hilabete behar dituela estatuko 6 ituni heltzeko. Botere judiziala berritzeko konpromisoa eskatu diote sozialistek. Iruñeko politikan, Ibarrolak gurutzeko plazako aparkalekuari buruzko kontsulta burugabea atera du. Alkateak esan du laster zehaztuko dituela parte hartu ahal izango duten bizilagunei buruzko irizpideak. Argazki nagusian, Osasunako jokalariak atzo arratsaldeko entrenamenduaren hasieran Brujaseko Jan Breidel estadioan. Titularrean, Osasuna historiarako balentria baten bila. Gorritxoek baikor itzuli diote bisita Brujasi eta joaneko bat bikoa irauli behar izanen dute. Bestalde, Jago Barrasate entrenatzailearen esanetan, argi daukagu zer egin behar dugun irabazteko. Beste berri txikietan, batetik, Volkswageneko batzordeak Nafarroarako plan irmoa askatu du Alemanian. Multinazionalaren zuzendaritzak bilera batera deitu du astelehenean. Bestetik, bero boladak heriotza tasa gutxienez 25% handitu zuen joan den astean. Bukatzeko, Nafarroako gobernuak 33 zuzendari izendatu eta bujanda berretsi du Ogasunean. Diario de Navarrako titular nagusian, Sánchezek uko egiten dio Feijóok estatu itunak eskaintzeari, 2 urtez gobernatzen uzten badio. PP-ko buruak independentisten menpe egotea aurpegiratu dio PSOEkoari. Argazki nagusian, Arrasateko taldea arratsaldean aritu zen Jan Breidelen estadioan, gaurko norgehiagoka erabakigarriaren eszenatokian. Titularrean, Osasunak markagailua iraultzea du amets. Gorritxoek konferentzeko multzoen faserako txartela izango dute jokoan, joaneko bat bikoaren ostean. Eskuineko berrietan batetik, Txibiteren gobernuak 45 goi-kargu izango ditu. Maria Isabel Sola, herrizaingo zuzendari berria, EAJaren legebiltzarkide izan zen Euskadin. Bestetik, 31 nafar hil ziren beroaren ondorioz azken bero olatuan. Uda osoan 51 pertsona hil ziren beroaren ondorioz. Bukatzeko, Gurutze plazako argazki bat. Gurutze plazari eta Zangoza kaleari buruzko herri galdeketa egongo da. Alkateak kontsulta prestatu du obren etetea desblokeatzeko. Garako argazki nagusian, Graxi Etxebere, konpromiso militantea bai bihotzarekin, bai adimenarekin. Graxi Etxebere, hortzaitzeko bere etxean etako 2 militanteri babesa emateagatik, Sanferminetatik bueltan atxilotu ondoren 2015ean ezagun egin zena, atzo hil zen 72 urte zituela. Argazkia hilabete honetan bertan atera dute.
Alboko berrietan batetik egiari zor, zubijainari, tortura estatu krimena da. Bestetik, 2014 eta 2020 arteko Europar Batasuneko funtsen 29% ez da oraindik exekutatu. Dirua inbertitzeko epea aurten amaitzen da. Beste titular nagusian, Sánchezek uko egin dio Feijóo 2 urtez presidente izateari. Núñez Feijóok investiduraren bila egindako proposamen bitxiek beste kapitulo bat ekarri zuten atzo. Urkulluk bere aldetik EAJko arduradunekin hitz egiteko eskatu zion PPko buruari. Bukatzeko beste estatu kolpe bat Afrikan, oraingoan Gabonen. Berrian, ezkerreko argazkian, Grazi Etxebere San Fermineko jantziarekin. Grazi Etxebere hil da, bakegie akitu ezina. Luhusuko desarmatze prozesuan aritu zen eta minbiziak jota zendu da 72 urterekin. Alboko argazkian, Zumaiako arraulariak Kontxako banderako sailkatu izana ospatzen. Titularrean, 7 gipuzkoar eta kaiku Kontxarako. Oriok egindu denborarik onena Kontxako banderarako sailkatzeko estropadan. Zumaia laugarrena izan da, ez ustean, eta Galiziakorik ez da sartu. Gaur gizonezkoen txanda izango da. Ezkerreko berrietan batetik parekidetasunaren aurkako agiri bat sinarazi nahi diete konpainia bateko partaidei. Alarde parekidearen alde ginez gero, kideak taldetik bota egingo lituzke musika banda elkarteak. Guztion alardeak eskatu du beldurraren bidea baztertzeko. Bestetik Beasaingo CAF-en amiantoa agertu da, eta 3 pabilloi itxi eta 200 langile etxera bidali dituzte. Bukatzeko estatu kolpea eman eta presidentea atxilotu egin dute Gabonen armadako zenbait militantek. Eta amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Beltza Weekend jaialdiak bere 5. edizioa ekarriko du Iruñera. Jaialdia irailaren 7, 8 eta 9 ospatuko da, eta hainbat kontzertu eskainiko dira Zentralaretoan, Zaldi Zurian eta Iruñeko Krops eta Bakara klubetan. Beste berrian, Navarra Sumak araudia urratu zuen iazko Sanferminetan Gazteluko plazan 10 jartzean. Nafarroako administrazio epaitegiak EH Bilduren elegitea onartuta ebatzi du lehia askearen aurka jo zuela, tabernari bakar batzuri barra jartzeko baimena eman da, eta gainera hondakinen legea ere ez zuela bete aski ur eta edalontzi berrerabilgarririk ez zutelako. Bukatzeko, kirola postuek haien marka hautsi dute Nafarroan. Iaz, ia 300 milioi euro gastatu ziren Nafarroan ausazko jokoetan, loterietan eta pustuetan. Nafarroako 2022ko jokoaren urteko memoriaren arabera, estatuko loteriek lehen postuan jarraitzen dute, 110,5 milioi euroko gastuarekin, eta hien ondotik oso gertu kirola postuak daude 107 milioi euro jokatuta. Apustu hauek marka hautsi dute Nafarroan, aurreko urteko kopurua 121 handituz. Ignacio Soia Anfas elkarteko kide batek ekimen solidario bat antolatu du Zangozako udala eta Anfas elkartearekin batera. 2023ko irailaren 11tik 17ra ospatzen diren Zangozako jaietan argazkiak egitea da ekimen honen helburua. Ekitaldi solidario hau Ignacio Soiak egiten du, desgaitasuna duen pertsona solidarioa eta argazkigintzarekiko zaletasun handia duena. Soia beste 3 ekitaldi solidarioen sustatzailea izan da Zangozan, guztiak argazkigintzarekin eta gizarte erakundeekin lotutakoak. Ekimen honen helburu nagusia, Anfasentzat dirua biltzea da, festetan ateratzen diren eta aurrerako saltzen diren argazkiei esker. Argazkien salmenta sare sozialetan iragarriko da eta Zangozako jaietara etortzeko deia luzatu nahiko genuke pertsona guztiei, ekimenari elkartasuna adieraz dezaioten eta bertan parte hartezaten. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur eguraldiak ateri eutxiko dio eta una askotan eguzkia gailenduko da. Egunaren hasieran lainogune batzuk ager daitezke eta zenbait lekutan zerua hodeitsu ere egon liteke, batez ere goizean. Dena den, eguneko ordu askotan eguzkitsu egongo da. Haizea aurreko egunean baino asko ahulagoa ibiliko da, norabide finkorik gabe eta arratsaldean brisa ibiliko da.
Hala, temperatura maksimoek gora egingo dute nabarmen, batez ere barnealdean. Leku gehienetan beroenak 25 eta 30 gradu artean ibiliko dira. Ostiral goizean giro lasaia izango dugu. Giro argia izango da, erdi mailako dei eta goi hodei batzuekin. Ebro ibarrean hego-ekialdeko haizea ibiliko da, baina gainerako lekuetan suabea eta aldakorra izango da. Arratsaldetik aurrera bero-hodeiak garatuko dira eta han-hemenka zaparradak eta ekaitzak izango dira. Ekaitzak jotzeko probabilitate handiagoa izango da Nafarroan, eta bertan espero dira zaparrada handienak. Beste hainbat txokotan litekena da egunak ateri eustea. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du egunaren bigarren partean. Temperatura minimoak apur bat igoko dira. Maksimoak berriz apur bat igoko dira barnealdean eta kostaldean antzekoak izango dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Maialen Marin dauka gurekin, Gaiarre Antzokiko komunikazio arduraduna. Arratsaldeon Maialen, eta ongi etorri. Mila esker. Pasaden astean, ez banago oker, Gaiarreko programazioa berria abiatu zineten, programazio berriarekin abiatu zineten, eta aste honetan ere beste ikuskizun batzuk antolatu dituzue, programazio honek irauten du urriak 15 arte, baino programazio horrekin abiatu baino lehen, goazen pixkat Gaiarreko astapenetara, noiz hasi zen eta holan. Beno, Gaiarre Antzokia oso berezia da, oso ibilbide historiko luzea dauka, baina berezia da, ez baitzen sortu egun dagoen lekuan, eta ez zen sortu egun duen izenarekin. Berez, 1851 irekitze ditu bere ateak, egungo Gazteluen Parantzan. Hortaz, kasi 182 urte ditu jada, baino leku aldaketa jada 1932an sortu zen, Iruñako handitzearekin batera, erabakitzen horrelako Karlos Hirugarrenaren itorbidea sortzea, Ardatzura, eta horren harira egon zen leku aldaketa. Eta bere izen aldaketa 1903an, okerez baldin banago 1903-7 artean eman zen, hasiera batean antzoki nagusia edo antzoki printzipala izena zuen, egungo Gasteizko antzokia bezala esate baterako, baino Iruñeko udalak, berez gure antzokiaren jabegoa Iruñeko udalarena da, erabaki zuen izenaz aldatzea. Eta zergatik erabaki zen Gaiarre izena jartzea? Bueno, Julian Gaiarreren omenez, tenorea, tenore erronkariarra, ez iruindarra, garrantzitsua esatea, oso karrera edo ibilbide oparoa izan zuen Julian Gaiarrek pentsa 19. mendean, bera 1880an hil zen, eta pentsa Milanen abestu zuela Buenos Airesen Europako plazarik garrantzitsuenetan. Hortaz, perspektiba historikoarekin ikusita, gaur egun nahiko normalizatua dugu hori agian, baino 19. mendean etzen, eta hortaz horren oparoa izan zen, Iruñeko udalak bere udaletxeari bere izena ematea edo ipintza erabaki zuela. Zer du berezi Gaiarrek beste antzokiek ez dutena, adibidez? Bueno, nik uste alde batetik ibilbidea urte desente ditu, ezta? Nioen bezala 182. Baita ere, historia interesgarria hau, ez da bat ere ohikoa leku zaldatzea, ez da? Horrelako bigarren urtebetetze bat, bigarren inaugurazio bat eukitzea. Antzoki publikoa da, horrek nik uste ere bai nolabaiteko atxikimendua sortzen duela herritaren artean, iruindarren artean, horrelako hiriaren ikono kultural bat da. Baina nik uste garrantzitsuena baita ere programazioa eta bertatik pasatzen diren ikuskizun emanaldi guztiak ematen diote bere nortasuna, ez? Eta hor azkenean bakoitzak topatzen aldu gustoko duen zeo zer. Programazio berezi bat, egin duzu orain, ze obretan zaudete, orain Gaiarre Antzokian? Obretan gaude, eta obretan jarraituko dugu denboraldi batez. Azkenean, ez da obra txikia egiten ari garena, erreforma handia da, azkenean ia 4 hilabete hartuko ditu erreforma honek, ekainaren erdialdean hasi ginen, eta hortaz urriaren erdialdera arte egonen gara obrekin, paraleloki programazioa esan dugu ja abian dela.
Eta kutxa eszenikoa erreformatzen ari gara, modernizatzen, oso egitura garrantzitsu bat, zehazki orrazia. Orrazia bada, oholtzatik gutxi gora bera 15 metrotara, goruntza dagoen horrelako hormigoizko eta metalezko egitura bat, eta bertat horri lotuta, berez badago horrelako karga sistema, pentsatzen bat gauza dauden zintzilik eszenatoki batean. Ikusten ditugunak eta ez ditugunak ikusten. Elementu estenografikoak, fokoak, argiztapen guztia, banbalinak eta beste oihaltz beltz batzuk. Hori guztia enkargatzea egitura hori, orrazia, eta hori guztia modernizatzen ari gara, horregatik denbora tarte bat hartzen du honek. Zergatik erabaki zenuten erreforma hori egitea, beharrezkoa zen momentu honetan? Bai, zuk pentsa momentu honetan gure kutxa eszenikoan korda asko daude, karga sistema horretatik lotuta, karga sistema horri lotuta, eta bai beharrezkoa zen, azkenean motorizatu egin behar ditugu makil eta bara pila bat, gutxi gora bera motore bakoitzak tonelada erdia sostengatuko du. Eta pentsa egun ekoizpenak geroz eta pisutsuagoak dira. Ez dira garai batean, 70. hamarkada batean sortu ziren bezala, egun ja asko garatu dira eszenografiak, eta geroz eta pisutsuagoak dira, horregatik oso garrantzitsua da muntai batean, nola manipulatzen dugun karga sistema hori, zelako abiadurarekin, pentsa antzesla batean, 3. akto baten elementu eszenografiko bat, batean agertu behar da, eszenatokian. Zein abiaduratan. Hori guztia, kasu askotan, eskuz egiten zen, eta orain, motore sistemarekin, horrelaxen egingo dugu. Aldaketa bat da. Bai ikuslegoak agian bere eserlekuetatik ez duela horren beste sumatuko, ze orrazia ez dago bere begi, ezin dute ikusi, baino ezkutatua baitago goikaldean. Baino bai, muntaietara begira, ekoizpenean bertan, oso garrantzitsuak izango direla. Aipatu zu ekainean hasi zinetela obrekin, nola egin duzue Sanferminetako programazioa egiteko? Aurtengo Sanferminak salbuespen bat izan dira zentzu horretan, ez dugu programaziorik eduki, ekainean ikusle asko hurbildu zitzaizkigun, Sanferminei buruzko programazioari buruz galdezka, normala da, ez dakit The Hall heldu da bere garaian, La Cubana konpainiare heldu izan da, baino, kasu honetan, obretan genbiltzan, hortaz aurten ez dugu izan, baina datorren urtean 2024an ekingo diogu berriz ere Sanferminetako programazioari. Zenbat kostatzen du programazio bat antolatzea? Hasi gaitezke agian 2 urte lehenago. Segun eta ze konpainia, batez ere pentsa, konpainia internazionalekin, hor badago kuadratzeko puntu bat, zentzu horretan, ukantza baitare erakusketen munduarekin, badute bere denbora, baina bastante lehenxeago, ez da hilabete bat lehenago kuadratze dugula, ez badu lana. Eta konpainia horiek errepikatzen dituzue normalean edo aldaketak egoten dira beti? Konpainiak errepika dezakete ekoizpen berri batekin, orduen, konpainia berriak, garrantzitsua da baita ere konpainia berriek zenolako proposamenak dituzten ikustea, tartean hemengoek, Iruñakoek, Nafarrek, baino errepika dezakete, arazorik gabe, baino beste ekoizpen batekin. Eta edizio edo programazio bakoitzak bere gai bat du edo haien artean ez dute harremanik, antzeslanen artean? Gai arrantzokiaren nik uste zigiluetako bat bere heterogeneitatea da, aniztasuna. Zergatik lehenioen bezala antzoki publiko bat gara, hortaz iruindar guztiei zuzentzen gatzaizkie zentzu horretan, eta zerbait eskaini nahi diegu. Hortaz nik horretan beti komentatzen dut, iruindar bakoitzak ikusi dezala, irakur dezala gura programazioa, ze ziuraski publiko guztiei zuzendutako programazioa da. Ez dakit disiplina aldetik izango den, agian batek musika gustuko du, beste batek antzerkia, beste batek dantza, edo gaiengatik, kasu horietan publikoa uniz ditugu. Pasaren asteartean zehazki hasi zineten programazio berriarekin, non egin zenituzten ikuskizun horiek?
Kalean, bero olatu horrekin bueltatu ginen, ez nuen pentsatzen horrenbesteko berorik egingo zuenik. Ez da aurtengo gauza, beste urte batzuetan baita ere garai honetan bueltatzen gara eta beti abuztuan kalera irtetzen gara, izaten gara oinezkoen bilia irtetzen garenak, horrelako sorpresa bat emateko. Eskertzekoa izan zen, heldu zen jende guztia, genituen 4 proposamenak ikustera, batez ere astearte eta asteazkenean bero gehiago egiten zuela, naiz eta txaldeko 7 ziren, baina oraindik nahiko intenso zegoen beroa. Pasaen astean 3 konpainia napar eduki genitu zuen, eta Errixatik zetorren beste antzerki talde bat. Zirkoa, klauna, absurdoaren antzerkia, horiek izan ziren proposamenak. Eta nola da, eszenatokitik kalera eramatea antzerki bat? Nola moldatzen dira aktoreek? Kuriosoa da, badago hurbiltasun hori, ez dugu eszenatokirik montatzen, horrela espazioa bai banandu egiten dugula, baina ez dago eszenatokirik, hortaz maila berberean daude, eta bai dago olako hurbiltasun bat, eta batez ere, agian bai elkartopo egiten dugula normalean antzokira ez datozenekin. Azkenean, Carlos Hirugarrenaren etorbide horretan jende asko pasatzen da, eta batzuek nahi gabe topatu dute horrelako antzerki ekoizpen bat, eta geratu egitea ikustea. Asteartean Parena konpainia ez joan zen Siroko ikuskizunarekin, eta zer kontatu zuten antzerki horretan? Bueno, kasu honetan absurdoaren antzerki proposamen bat zen, eta bueno, ez dakit absurdoaren antzerki proposamena zentzu horretan. Asteazken eta ostegunean Zirika zirkus, ez? Estreinaldia egin genuen bai gaztelaniaz, bai euskeraz. Kasu honetan, sujale baten istorioa, bere iloba batekin, berari pasa nahi dio legatua, baina iloba oso tematia da, eta horrelako istorio komedia bat. Eta bukatzeko ostiralean Idoloka ez, irakurri dut obra autobiografiko bat zela edo... Idoloka, Nafarra ere bai, 4. eguna zen, 3. konpainia Nafarra pastu zena. Eta bai, kasu horretan emakumezko antzezle alduntze bide hori da, emakume antzezle baten alduntzerako bide hori, malabarez eta zirkuz jositakoa. Eta larun batean, jada Errioxako konpainia eduki genuen, kasu honetan Glove History, keinuzko komedia bat zen, kasu honetan testurik gabe, eta hola zine zaharrari, txuri beltzeko zine horri egiten zioten omenaldi bat zen. Normalean, ze profil motatako jendea joaten da, antzokira? Oso anitza da. Oso interesgarria da, emanaldi baten aurretik, ordu erdi lehenago, atean ipintzea eta ikustea zen nolako jendea datorren. Ikuskizun bakoitzak bere publikoa dauka eta asko aldatu daiteke. Eta zentzu horretan esaten dizuna, gure programazioa oso anitza da ere bai, oso heterogenea, hortaz publiko oso heterogeneoak ditugu. Hurrengo astean zer antolatu duzue? Bueno, orain jada aste honetan eta datorrenean karabanen ordua da. Beste urte batzuetan eta izan ditugu karabanak. Kasu honetan, aste honetan jada atzo eduki genuen Olvido Flores, Las Maravillas de Júpiter, antzezlana. Larunbartera arte 18 pase osotara egingo ditu. Eta kasu honetan, Estefania de Pazasinen azkenengo antzezlana da, artista nafarra, ere bai, agian askori ezaguna egingo zaie Estefania de Pazasin, bera da Argako erregina antzezlanaren atzean dagoena, autorea, eta baita ere gaztelaniazko bertsoan, orain euskerazkoa ere badu, baina gaztelaniazko bertsoaren protagonista zena. Bere proposamenak beti objektuen antzerkiarenak dira, oso gusto fina dauka, oso elegantea eszenaratzean, oso gidoi ezakit zertzela da poetikoekin. Eta kasu honetan bere gonbitea bada 1936 urtera arte bidaiatzeko, Lodosara,
urte horretako uztailaren 18 arte, hortaz Espainiako kolpe estatuaren egunera arte, eta horra eramango gaitu zirku edo konpainia zirku baten historia kontatzeko. Eta hortxe geratuko naiz. Karabana barruan egiten du. Hori galdetu behar nizun, eramaten du karabana... Atzo heldu zen bere karabana, atxaldero izango du karabana, goizetan ez, baina atxaldero. Karabana, urre koloreko karabana bat gainera, eta bai, bertan kontatzen du, 20 pertsona sartzen dira karabanaren barruan, eta bai, oso, bueno, ezoiko lekua da, baina bere xarma dauka baitare, eta esan bezala. Horrelako proposamen batekin, objektuen antzerkien proposamen batekin, gainera oso aproposa, fokoa objektuetan baitago. Hortaz, benetan interesgarria. Eta datorren astea, izanen da programazio honetan, izango dugun jolasteko momentu hori. Escape room bat helduko zaigu, karabana batean ere bai, hortxe erronka, barruan gertatuko dena, beno, escaperrek jakingo dute zehazki, sarrerak agortuta daude, egia esan, bai, antza Iruñan badakigu escaper dexente daudela, pasaden urtean eko genuen beste escape room bat, Gaiarre antzokitik zehar, aurtengoan formatu txikiago batean, baina karabana batean ikusiko dugu. Aurtengoan eginen duzue estenatoki, behin-behineko estenatoki bat edo, hori egiteko? Bai, irailaren 15etik aurrera ziklo bati emango diogu hasiera, Patiotik zerura izeneko zikloa, hilabete batez, 9 antzeslan helduko zaizkigu, lehenioen bezala obretan gabiltza erreformara handiarekin, hortaz estenatoki printzipala ezin dugu erabili oraindik. Eta hortaz, bai, aldi baterako estenatokia eraikiko dugu Besaulkien patio horretan. Eta hortaz, ziklo hau formatu txikiko antzerkiarena izanen da, baita ere hurbilagoa, edo horrelako ez dakit atmosfera intimoagoa sortuko du hurbiltasun horrek ziur aski. Normalean antzeslanak zuek aukeratzen dituzu edo aktoreak joaten dira zuen gana eta esaten dute teatro Gaiarren egin nahiko nuken ere antzeslana? Bai, proposamenen, bueno, konpainia asko daude, ikaragarria zenolako sormen proposamenak dauden asko benetan, konpainia pila, eta asko izaten dira jasotzen ditugun txostenak eta proposamenak. Guk badugu programazio departamentu bat, eta bertan zuzendaritzarekin aukeratu egiten dira zeintzuk diren programazio bloke bakoitzean osatuko duten antzeslanak eta beste mota batzuetako emanaldiak, ez dugu bakarrik antzerkia proposatzen, baizik eta arte estenikoak proposatzen ditugu, bai gure programazioan edo programazioaren muina bai dela formatu handiko antzerkia, baina dantza topatuko dugu, musika topatuko dugu, zirkua topatuko dugu eta beste arte esteniko batzuk ere bai. Pasaden urtean oso famatua izan zen El Lago de los Cisnes ikuskizuna egon zen, eta urten ere errepikatuko duzu, ez? Bai, El Lago de los Cisnes helduko da, kasu horretan bai badugula zuzeneko programazioa, gure programazio departamentuak aukeratzen dituen proposamenekin, baina baita ere antzoki publikoa izan da, antzokia lokairuan ipintzen da, eta kasu honetan bai helduko dela diozun emanaldia. Eta ze beste emanaldi egonen dira horrela deigarriak direnak, taipagarriak? Bueno, deigarriak, hementxe ditugunak programazio honetan, dudik gabe, ziklo horretan, Patiotik zerura zikloan. Tartean, behitu, lehengoan pentsatzen ari nintzen, ze osagai ditu programazio honek edo ziklo honek, ale batetik esango nuke umorea, eta tartean umore bakarrizketak oso edo protagonismo handia izanen dute. Jon Plaza hola helduko da adibidez bere estandaparekin, Tutu Platz, hori urrian. Pentsa, Jon Plaza holak duela 23 urte, igo zen holtzara bere lehenengo estandaparekin, eta pentsa zibilbide eduki duen orduztikan. Así que ikusiko dugu, 23 urteren ostean, berriro ere formatu hori hartuta, ze kontatzen digun. Bob Pop ere bai edukiko dugu, Edu Soto ere bai, umore bakarrizketekin,
Antzeslanen aldetik komediare bai izango dugu, Alberto San Juan helduko da. Alberto San Juan beste antzerki, estatu mailako antzerkiaren izenetako bat, ez? Goya desberdinak irabazi ditu, Max Sari desberdinak, Animalario antzerki konpainia mitikoaren fundatzaileetako bat da. Beno, kasu honetan proposamen berri batekin datorkigu, Macho Grita izenekoa, oso interesgarria, maskulinitatearen inguruan hausnartzeko gonbitea egiten digu, dominazio grin horren inguruan ere bai, baina puntu musikal horrekin. Ez da ator Alberto San Juan monologo bat, olako bakarrizketa bat, bera bakarrik eszenatokian egitera, baizik eta Alberto San Juan bere musika bandarekin batera. Hortaz, hortxe beste proposamenen bat, misterioa ere izango dugu, ziklo horretan. Juicio al extranjero izeneko obrarekin, Valentziatik datorren proposamena da. Eta kasu honetan, Albert Camus, eleberrigilearen El extranjero obran oinarritzen dira, horrelako epaiketa simulatu bat proposatzeko. Hortaz, publikoaren parte hartzearekin, erabakiko dute Mersol jauna erruduna edo errugabea den. Hori da, kasu honetan baita ere, nolabaiteko jolasa esan genezake, hor dago erronka baita ere, publikoaren parte hartzearekin. Klasikoak ere bai, Magu y Mira, lengoan hizketan ari ginen antzokian, Magu y Mira Gaiarrera etorri zen Molly Bloom antzeslanarekin, orain datorrela, 1980ean. Orain berriro ere, James Joyceen Ulises obrako Molly Bloom horri ezur mamituko du, edo hori ezur mamituko du, eta hemen izango dugu berriro ere Gaiarre antzokian, 40 urte baino gehiago pasata. Beste batzuk, dramaturgia berriak ere izaten alditugu. Adibidez, Sekun de la Rosa, helduko da Las Piscinas de la Barceloneta proposamenarekin, kasu honetan 70. hamarkadako Bartzelonara hurbilduko gara. Hor ikusiko dugu LGTBIQ+eko historia edo Espainia hori jada trantsizio garaian dagoela, hasierako demokrazia horretan, eta baita ere nolakoa den borroka hori LGTBIQ+ arlo horretan. Oso interesgarria, bera protagonista da, berak sortu du baita ere idatzi du obra hau, hortaz bera izango dugu urrian. Eta beste formatu txikixeagoko obrak, esate baterako entraina, serraiak, beste mundu bat da. Berriz ere pasako gara objektuen antzerki batetara. Eta hor, gustu handiz, Errioxako konpainia batek, nolabaiteko gorputza, gure gorputza, beste modu batez ikusteko proposamena egingo dugu. Oso benetan interesgarria eta gustu handiarekin. Beraz, zuk aipatu bezala programazio anitza, ez? Oso anitza. Gauza askotarako. Eta zuk esango zenuke jende gaztea kontsumitzen duela gaur egun antzokiak? Ikuste ditugu, jende gazteak ikuste ditugu. Ez zait gustatzen ez da ere orokortzea, pentsatzen dut bakoitzak ere bai badituela gustokoago dituen gauzak, ez da? Arte eszenikoak hor daude, Gaiarre antzokiaren proposamenak hortxe daude, eta guretzako garrantzitsuaena dena berez komunikaziotik baita ere haiei heltzea. Gazteei heltzea eta jakin dezatela zenolako proposamenak dauden, ze kontutan edukitzen ditugu baita ere programatzerako orduan. Zer egiten du Gaiarreko antzokian komunikazio arduradun batek? Bueno, gauza asko eta egun bakoitza oso desberdina da. Eta gainera oso privilegiatua sentitzen naiz, ez denatoki hori zapaltzeaz, bai goizetan, agian ez dago jenderik edo ez dago argirik, eta holtza hori zapaltzea, sentitu egiten dut koliseoaren presentzia hori, ez da. Gauza asko, komunikazioa benetan oso esfera anitza da, oso funtzio desberdinak dira, jende askorekin erlazionatuta egoteko aukera dago, baina benetan oso eduki interesgarria da.
oso eduki interesgarriarekin jokatzen dut, zenbat antzezlan, zenbat emanaldi pasatzen diren, inoiz ez dator berbera, naiz eta obra iguala izan daiteke, baina bertso berri bat izan daiteke, oso benetan interesgarria da. Zenbat pertsona zaudete gutxi gora bera hor Gai Arrantzokiko antolakuntzan? Ez pentsa horren beste gaudenik. Ez, nahikoak gaude, baina egunerokotasunean 8 bat pertsona egon gaiteke, eszenatokiko lantaldea pentsa askoz ere handiagoa da, noski pentsa eta segun zenolako ekoizpena dugun, ez da gauza berbera musikal handi bat edo umore bakarrizketa batek dakartzan ekoizpen eta muntai karga. Eta gero noski gure salako lantalde osoa, gutxi gora bera, ez dakit, eszenatokiak kenduta, 20 bat pertsona izan gaiteke. Beraz, aipatutako ikuskizunak ikusteko jendea webgunean sar daiteke sarrerak erosteko edo nola? Bai, webgunean sarrerak erosi ditzakete, teatrogaiatre.comen, txarteldegia ere irekita dugu, asteartetik larun batera, emanaldia dugun egunetan ordu bete lehenagotik aurrera, astelehenetan jai, atsedenaldi eguna. Eta bai, hor topatuko dute, hau hitz egiten ari ginena, programazio honek 2 hilabete iraungo du, urriaren 15 arte, denboraldi berria badator, eta denboraldi berriko lehenengo blokea osatuko duten tituloak edo ezagutarazteko momentua hurbildu zijoa, iraian izanen da, eta nire aldetik desiatzen jende guztiak ezagutu dezan zer den datorrena. Noiz aurre ikusi duzue obrak amaitza eta denboraldi horrekin hastea? Obrak urriaren erdialdean amaituko dira. Eta nioen ziklo hau Magui Mirarekin, Magui Mira Molibluneekin amaituko da urriaren 15ean. Hortaz, horren ostean hasiko da denboraldia. Beno, plazer bat izan da hemen zu izatea, Maialen, eta espero ezagun obra horiek itxuraz ez dute berez aldatuko, ez? Ezer? Ez. Baina zuek nabarituko duzu, Denok nabarituko dugu, bai. Ez? Eta espero ezagun denboraldi hori oso nahi izatea eta mi esker berriro ere. Esker mila zuei eta aurren arte. Mi esker. Goazen orain Iruñeko azken albistekin. Batetik, udalak 150 plaza gehiago eskaintzen ditu, udaletxea ezagutzeko 6 bisitak gidatuan, 24 ordutan 900 plaza agortu ondoren. Bisitak goizez, gaztelaniaz edo euskaraz izaten dira, eta pamplona.es webgunean edo haien telefonoan eska daitezke. Plazak pertsona bakoitzeko inskripzio batekin eskabidearen urrenkeraren arabera esleitzen dira. 6 urtetik berakoek ez dute aldez aurretik izena eman behar eta desgaitasuna edo premia bereziak dituzten pertsonen kasuan inskripzioan adieraztea gomendatzen da. Bisitak 40 minutu irauten du. Bestetik esgrima historikoa duelu tailer eta lapurretekin kondestablearen jauregira iristen da batasunaren privilegioaren garaietako borroka teknikak bisortzeko. TV-Box sareak bat egiten du batasunaren privilegioaren 600. urteurrenean ospakizunean, kontzertuak, tailerrak, burgosak bisitatzea eta aurrentzako room iesaldi bat. Tailerrek eta ies roomak aldez aurretik izena eman behar dute eta 2 euroko kostua dute. Programaren gehiengoa, kondestableren jauregian garatzen da, esgrima historikoa maisuen teknikak jasotzen dituzten erdiaroko dokumentuetan oinarrituta, larun bat honetan iraiak 2 berpiztuko da, duelu baten antzezpenarekin, 3 emanaldiekin, 5 erditan, 6 erditan eta 7 erditan. Eta amaitzeko, Nafarrako komiki azokak 14. edizioari ekingo dio proposamen artistiko berritzaileekin. Hala nola, erakusleio ilustratuekin edo artista editoren topaketekin.
Nafarroako autoren eta sortzaile gazteen presentzia areagotzen da, eta helduentzako, adingabekoentzako eta hirugarren adinekoentzako omenaldi erakusketak eta tailerrak egonen dira. Irailaren 1-tik 24 Iruñean eta Lizarran Nafarroako komiki azokaren 14. erakusketa izanen da, eta 11 erakusketa proiektatuko dira 5 egoitzatan banatuta. Horietako 2 Iruñeko udalarenak, Kondestablen eta Geltokian, eta dozenaka jarduera. Hala nola, editoren eta artisten arteko topaketak, erakusleio ilustratuen kanpaina bat, autoedizio azokaren 2. edizioa edo hirian zeharreko ibilbide bat, tokiko komikiaren historia berrikusteko. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala astea amaituko dugu elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen bertan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.